Aldera hauetan gabe planteatzen ari da gure inguruan, ea krisialditik ateratzen ari garen ala ez. Eta erantzun argia eta garbia izan behar da. Ez gabiz krisialditik ateratzen. Ekonomia realaren ikuspegitik, azken hilabete hauetako bilakaera positiboa da, eta hori berez holan baloratu behar da, baina sakoneko arazoak, sakoneko aldakaiak oso egoera txarrean jarraitzen dabe. Ez dugu ahaztu behar Euskal Herria, lurralde txikia dala, krisialdian ez ginen sartu gure barne variableen ondorioz, baizik eta oroar mundu mailan eta mendebaldean estatuatuetan eta Europan gertatzen ari zanaren ondorioz. Eta konkretuki sektore finanzieroan gertatzen ari zanagatik. Mendebaldeko sektore finanzieroa ez da hobetu. Dago oin 6-7 urte, baino egora txarragoan. Alde batetik zorpetzea, ez bakar zorpetze publikoa, ez eta hori zorpetze maila lehen baino handiagoa dalako. Eta derivatu finanzieroen merkatua, sektore finanzieroaren arriskoaren bigarren faktorea, lehen baino arrisku handiagoak metatu dituelako. Hori egiaztatzeko biderik zuzenena interestasak dire. Banko zentralak mantentzen badabez interestasak utzetik, zerotik urbil orain dauden moduan arrazoi batek daitea. Eta arrazoi hori da, kezka edo oso handiak dituztelako, interestasa horiek mugitu eskero, normalizatu eskero, egoera lehertuko litzakela. Beraz, egin duguna, urte hauetan eta jarraitzen nahi garena egiten, da nolabait egoera mantentzea. Egoera ziurtatu nahi dugu, egoera ez dala lehertzen, diru gehiago sartzen sisteman, eta beraz, zor gehiago bebai, interestasen aldetik eta espansio monetarioaren aldetik. Beraz, argi dago, autoritate monetarioak zer pensatzen daben, eta oro har, estatuatuak eta Europaren egoera zein den. Beste aldaketa strukturalak hartzen ez diren bitartean egoera ez da hobetuko. Beraz, igual oso epe laburrera, hurrengo hilabeteak onak izan daitezkela, aurrikusen daiteke beti ere sektore finanzieroan gauzak ez badira berriro lehertzen, eta hori gertatu leike edo zein momentuan ikusita oinarrizko aldagaiak zein egoeran da.